bueno, amengaz Josu Arrate eta ni, Santi Olabe, bueno, xisterak eta dauen liburu bat, Iker Foronda, Jokin Arbe, Izaro Arbe eta Antxon Alberdi gidatzitxe, xistera proiektutik. Bueno, han espliketen dama purtsu bat, liburuen, ba, zesta puntan, ba, zelan dan apurtsu bat, zelan zestilotu, zelan botabidan, ze puntutan jobidan na botateko, orduan, hori nahiogu apurtsu bat, bideo baten bidez eta argazki batzuen bidez, plasmetie, jente danak ikusi daixen mundu guztixen, eta ikusi daixen, ba, zelan dan gure jokue. Bueno, beti zatotena importantiena da, deporte bat daitzen hasi aurretik berotu mida. Orduan beti ingutxu, ba, jarrixo batzu, ba, aportxu bat bezuk tiretu, bezuk berotu, gehixen bat eskumaku, ze horra zen biogu zestiamen eskun lotu tegungo da, orduan inderrik gehixen hor txein gehu, beti berotu gorputz aportxu bat, besta alderdixe bebai, aportxu bat hankak eta bebai, beti tiretu aportxu bat, horrek, honek, beti apurtxu bat iretu. Oso importanti dan gauza bat da, kasku erabiltzie. Beti, hartu oitzuri, beti kasku erabiltzeko. Zaskotan pentsete, ba, neu bakarren noien zaigieta, neu joko. Ez, beti kasku beti ipini, beti. Beti akordau, hau dela munduko deporteik harinena. Bale? Da, espektakularrena. Orduan, hemen peloti arindabil. Peloti velozidad itzela biltzen dau. Zesti zelan lotzen dan. Bale, zestian partik importantienak di, hau, arue, hau besta alderxeu bai, honek aro bidi, hau da takue, hau da mine deitze jako, eta hau da rabillo bustentxue, zango genke. Bueno, da hau da narrozko guantie. Hemen, nik eskuzartzo denin barrure, esku geratuko da, holan. Hemen deukezu zulu bakotxa, hone deuko hemen zulue, honek jositxe oten di hemen bitxartetik, hemen di pikusten da zelan dagoen jositxe, orduan, esku sartute doi hemen, eta geratzekaku holan. Bale? Orduan eitxe une da, zintxipe, izaten da zintxie, hemen lotu daukitzen dau, hau da, holan egin demodun, tak, hemen jositxe doi, guztu zu ezelan dauen lotute hor, hau da zati bat honen modun, holan, jositxe, eta hemen puntan bardein itxekako. Honen punti dobleten da, eta jositxen da. Bale, orduan, hartzeu zintxie, paseto guamendik, eta hau zabaldu, eta sartzeu, fijeten basari etakuek, hemen urten itxotzo zati batek, eta hemen urten itxotzo beste zati batek. Bale, orduan itxeune da, hau, sartzo guamen, holan, esku sartzogu barrure, beti ondo sartu, hemen, eta gero itxogu, lotu. Orduan, hemen deltzotzeu, tiretzeu apurtxo bat, hemen di pasetogu, hemen di goitxik, eta hemen di behitxik, betik, buelta bat, buelta bi. Hau importanti da, minan bierra da, zintxi horti paseti. Hau espalego horti, hau espalego, izango zan, horti jumbikoan, eskuturran ganeti jumbikoan, da orduan, izer dixaz eta, hau beti mobiduinko zan, eta engozkun, ba, azala urrutu. Bale, orduan, horti juten bada, horrek, honek zaintzosku, ez tozku eskun ikutzen, orduan, edartu txudoie, amendi pasetogu, eta, azkenin amendik sartu, emototzeu zolan, buelta bi, eta hau, jaztoie, inorabe. Hau izango zan, bezo bat balitzak modun, pieza bat balitzak modun dana. Honek jazta urtetan. Zau, hemen eskuturrein ez dutute doie, destotzu izten kanpora urtetan. Orduan, egin genge geu nahi eune, honek jazta urtetan. Bale, ondo lotute data. Azteko, egin geune da, jake fronto baten gau esan, ba, frontoian partik pixkate erakutziko itxu. Bueno, aziko ga, hori aurreko hormi, edo frontiz, hau da, eskerreko hormi, eta ahatzeku da, atzeko hormi edo reboti deitzekakona. Bale, gero, deuko, hemen marra zuritxik, kanpora hori urdine dana, kontrakantxi deitzekako,
jaixe itxe madau, pelotik jaixe itxe madau amen zurixien, edo hor kanpuen, ja txarra da. Bale, horrek ez da balixo. Pelotik erabili bida, amendik, barrure, hori berdi ikusten dana frontizen, zurixe txapida, hori joten badau txarra da, da, eskerreko horman be, zurixe txarra da, eta zuritxi gora, ba, klaro, hori be txarra. Aurrin be, zuritxi gora, txarra. Hor da, markaute atzin be bai, eta rebotin be bai. Urdin egoten badau, ja txarra da. Bale, gero, deuko, goixen zarie, zarratute da, pelotik gora zaxen jun, eta, amen be, jenti egoten da lekuen, gradi deitzen jakona, ba, publiku egoten dana, partiduk eta ensaiuk eta ikusten, hor beta, zare bat, pelotik ez daixen pasau harut. Oin esplikauko apurtxu bat, errebesaz, zelan azibidan botaten. Osa, ikesten dago esan barrixentzat batez be, hau oso, oso importanti da. Bale? Bueno, errebesaz botateko, beti piniko ga, hankak, honek, atzeko horma begire. Bale? Lepue, emongo zeu, aurreko hormiai, frontizai. Ordun, ipiniko ga holan, geu, atzeko hormiei begire, arpeixaz atzeko hormiei begire, ordun, eingo geunke, holan hankak ipini, hartu, eta az, emon bitxu iru pauso. Hori importanti da, segentik pauso asko moten dau. Ez, iru pauso di, errebesaz botateko beti akordau, azibida eskumako hankiaz. Ordun, eingo gendun, holan ipini, geldi-geldi ingot, ikusi deixen ondo, ordun, eingo gendun, holan, aziko ginen, bat, bi, eta hiru, botako gendun, hau beste gauza bat oso importanti, eskerreko hormian ondutik, botabida amendik. Zuzen, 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 hanken ondutik, barrutik, barrure jundaixen pelotiek. Ordu nengo gendun, hor jumbidau. Bale, barri duen got, gatute pintxega ondo, hankak, bitzek atzeko horma begire, lepu aurreko hormiai emoten, eta arteixe atzeko hormiai begire. Ordu nipintxena holan, eta itxogu, bat, bi, iru. Bale, eskerreko eskuaz beti, sakatu inderra moteko hori da importantie. Zebat eta arkoa undixeu eitzen, holan botaten bogu, inderra moti oso gatsa da. Orduan, bezuk beti luzetute. Bezuk ondo luzetu, ondo pintxega, bat, bi, eta zup. Da honaz eskuaz beti, sakatu horut. Bale? Gero, ba, ikusik egu, zestiek eskapeten mozku, edo eltzen mozku, horbe aldi da. Ze horbe aldi da, nik ara gora botati nahi bot, erdire botati nahi bot edo bera botati nahi bot. Ze klaro, honepe deuko, berantruku dekoz gauza danen modun. Nik nahi bot peloti bera botati, enbikot goixir geixa altzau. Hemen altzau eta hemen soltau. Nahi bot peloti gora bota, enbikot atzin gitzitsu altzau, eta sakatu, gorut. Bale? Eta nahi bot erdire bota, ba, pin pan, eta txup erdire. Beti, honaz eskoazen moteako direzio asko. Hauxe da kontroletien dagoen asko. Zuk zemat altzetozun eta segun nun soltetozun. Zuk zakatzen motzezu gora arte garrixaz, hau garrixan joku, pelotia altzetako goruz doi, horren itxosu, inderra mon eta peloti eta itxosu apurat. Ez da, jota, zuzen-zuzenin hor golpi emotie, edo garrixaz lagundute peloti etati gora. Bale? Oin esplikeukeu apurtxu bat, zelan eskumiaz bota bion. Bale? Bueno, eskumiaz botateko, errebesaz modun, ondo epinibida, posturak ondo epinibidi. Ondo espasa koloketan, ezin da ondo bota. Bale, zein biko gu? Ipiniko ga, lehen errebesaz ipinigari modun, frontizan lepuaz, oin emongotzeu lepu, eskerreko hormiai. Bale, bitzek, ipiniko itxu, publikora begire. Holan, untxen egun egun modun ipiniko ga, eta errebesaz eskumako hankiaz hasigari modun, eskumiaz hasiko ga, eskerreko hankiaz. Iru pauso, akordau, iru pauso di. Ipintxe gau lan, daztega eskerreko hankiaz pausun boten. Bat, bi, eta iru. Bale? Errebesaz, atzerutzugute garine,
eskumia zeingogu, alborutzungoa, aurrerutz. Bale? Orduan, importanti ondoko loketi da. Ni holan ipintxe nazena, ipintxe mana holan, ja araztot botako. Botako tezkerrekor ba. Orduan, pintxena ondo, koloka ondo, bitzek horra begire, lepu ezkerrekor bidai, albokera, frontizera eta atzekor bara, eta pini, bat, bi, eta hiru. Amaika kuadrun ikustugu marra bat, amaika tardixen deukeu beste marra bat, eta amabixen deukeu beste marra bat. Bale, gero ikustugu zazpixen deukeu le beste marra bat, eta lauen deukeu beste marra bat. Bale, horre marro zetako di, horre marro pelotik hor jaixitxe madu ona da, horrek ez deuko zeikusik. Bakarrik, zaki eta eran deuke horrek importantizie. Zaki eta eran, normalin etaten da amaikatik. Bale, hone marra da zipinitxe, bueno, gero hamen deuko beste marra txikitxo bat, amarrien, hau izeten da kategorisa desberdinek, afizion hauetan, segun ze kategorisa dan, ba, hortik etaten daue. Bale, kadetiek esate baterako, ba, hortik etaten daue, baina nagusisek, guzentrako garen jokuen, da, etako daue amendik, amaikatik. Ba, zu jaixia motemotezu, errei, marrian ganien, edo marratik aurrera, juezak txarra moliketzu. Osa, txarra da izen, orduan, txarra mongotzu. Beti jaixia momijako, marratik atzera. Marratik atzera, amen. Horti marratik atzerut. Batzuk etaten daue hor, bestatzuk etaten daue igual onako zati bat atzera ba, hori abakotxan aukeri da. Baina, hortik marratik atzera. Bale, sakitateko, jaixe, emongo tzeu amentxe orduan, holan, tu, eta botako gu pelotie, eta frontizeko, eta pelotiken bideo jaixe, lauko marrie, eta zazpiko marrian bitxartien. Marri jote madau, txarra da. Osea, lautik aurre, lauko marri jote madau, ja, beste bikotian zada tantue. Eta zazpixen jote madau, pasa da. Bale? Doien, amene mototzeu, eta botatugu, tak, guztugu, zelan jodauen frontize, eta jaixein dau, laue eta zazpixen bitxartien. Karo, konbeni da, beti, saki aldanik eta luzien etati, ze aurrin egote dan bikotik sartzen bajatzu sakera, ba, jugadi botaleketzu, errematau ingotzu, edo dejadi botakotzu, edo kostau botakotzu, orduan, zuk saki eta harina zibiz aurrera juten. Orduan, oineta goten saki izate baterako, ba, izango zen ideala. Joan goi-goixen, zuri denpori mototzu peloti bakatzen dan bitxartin aurrera juteko, eta zeitxardixen egin dau jaixe, ezkerrek ormian ondun. Orduan, zeitxardixen hartzen badaube, bera beha, nahiko urrinen da remati botateko, eta zuri mototzu denpori haringaringe juteko aurrera, kantxi kubritza. Bale, orduan, beran ondun zau izani, ja bera bepersiño geixa dukoz, ondo botabi dau. Amenatzen geratzen baza, txarto botatabe, eza helduko. Orduan, saki eta aurrera beti, zabaletik aurrera. Eta sakera sartzen bada, apurtxoa zagerupe beti laguntzen dau, ba, dejadi zaintzeko da, apurtxoa da aurrera juten da, orduan, presiño geixa mototzen kontrarizu egin, jugadi ondo botateko. Bale? Egin dugu sakiana, oin esplikeuke ba apurtxu bat, zertzuk aukera deukeu zen, sakitaten dauen nahi, sakera sartze gari nien, ze aukera deukeun geuk tantu itxeko. Bueno, lehen esplikau gotea modun, ez da bardine, amen hartu sakie, sakera sartu amen, edo anatzin sartu, kuadrobiko aldi deukeu. Bale? Orduan, beti interestozgu, lehen esan dute modun, sake luzitati. Baina, beti zinzeten da horien. Orduan, sakitate unin, saken mortxu haue hartzen behu amen, deukeuz, aukeri deukeu, ba, dejadi botateko, deukeu aukerie kostau atzera botateko, deukeu aukeri ornabixe botateko, edo deukeu aukeri zabala botateko. Bale? Horretxe deukeuz, horretxe aukera deukeuz. Bueno,
beti errebesa sartzeko pelotiana lehen esplikatu modun, ba, errebesaz botateko ondo ipinibizarie, ondo on posturak ondo, eskumiaz botateko bolan ipinibizarie, hemen be errebesaz pelotiana sartzeko posturi hauxe da. Errebesaz sartzeko hau hanki hau aurrien da eskerreko hanki atzien. Da beti hemen, bai holan sartzeko edo bai hemen sartzeko edo bai hemen sartzeko. Berdin da zelan sartze garen pelotiana. Beti errebesaz botata bagoiez eskumako hanki aurrien da eskerreko atzien. Bale, hauxe da, posturie. Da hemen pelotie, hemen di puntatik ingeo alegin esartzen, beti, tak, hormijo eta badator be, hemen sakera sartza bagoi ez be, hemen beti, holan, posturi hau, hemen, tak, da beti, zestie atzera. Peloti datorren direzin joien, ni beti zatzute umiei be. Batzuk, peloti holan dator da zestiei, berutzitxotze pelotiaz batera, ez. Peloti holan badoie, zesti be, holan. Peloti goitxi berutz badator, zestibe, pelotian direzin joien, zestibe berutz. Da peloti beti gorutz badoie, zestibe, pelotian direzin joien, gorutz. Bale, hori be, importanti da. Bale, bueno, oin esplikauko gu, ba, sartze garenin sakera, ba, dejadi botateko, gero esplikauko gu, ormabixe botateko, gero esplikauko atzera botateko, gero esplikauko gu, zabala botateko. Bale, bueno, eta dau sakie. Joten dau frontize, joten euskerreko ormi, edo euskerreko orma barik, sartze gamen, posturi hau, hartzeu, tak, sartzugu da beti horbe irupauzo di. Sartu, bat, bi, eta dejadi botate meu, tak, sartu, bat, bi, eta dejadi botate meu, tak, aratxapaganera. Bale, kostau ebota bierbogu, hartzugu, hemen posturan, tak, orma bixe botako itxuen, bale, sartze da, pum, bat, bi, hemen di goitxik, eta goitxik, tak, gerrixaz, hau posturi beti goitxi bera garrixaz, eskerreko hormi, frontize, joko dugu barrun, eta sarera, besti heldu orduko. Bale, eta ero besti botako gu, zabalera. Bale, eta ten dau, pon, hartzeu, hartzeu hemen, sartzega, pin, pan, da amendik, da, botako gu, zabalerut. Beti amendik, garrixaz lagundute, inderramon da, frontize, barrun eta txup, zara, harin, harin. Bale, da atzera botati nahi bogu, ba, bardin, bardin. Posturi beti eusie da. Tak, botatuzku, hartzogu, tak, bat, bi, da amendik, xup, gora. Han joko dau, danatzera botako. Ikusten mogu, lehen esan dute modun, beti torreko da, zageruen laguntza aurrelari xai, bakantzi kubritzen laguntza, sakitate dauena, beti zabala juten da, da hombre, zageru bizkat aurra torten bada, zeuri jugadi botateko orduan, presiñoi sartuzu, orduan zeu bundu gota biozu, bakakizu txarto botaten mozu, besti heldu ingo dala. Orduan, beti, sartu, da sartzen dain, aukeri dukuzu begitzeko berai. Tak, sartu zu, pin, pan, tak, ormabixek, edo dejadi, edo atzera, edo zabala. Bale, beti, eskumako hanki aurrin dala. Hola, beti. Bale, sakera eskumia sartute, sartzuk aukera deukeuzen. Ba, deukeuz, bitxio gara bera, kostaua sartute modun, aukera bardinek. Karo. Pelotari bakotxa mundu bat da. Orduan, batzuk aukideu aukeri amendik sartzeko, bestatzuk aukideu aukeri eskumia sartzeko. Bai amen, edo bai amen, edo bakotxak beran habilidadik aritxe lantzetxu. Danoga diferentik. Pelotari danoga diferentiek. Orduan, bakotxa lantzen dau, berak onduen ikusten dauna, berak onduen deukusan aukerak. Bale? Bueno, sartzuk aukera deukeuz? Ba, deukeu. Dejadi botateko barrure, deukeu ormabixe botateko, eta deukeu aukeri bai zabala botateko, eta deukeu aukeri kortadi botateko bai. Zate baterako, ba, nire puntu ifuertetxuen atantua maitzeko, ba, usiesan, kortadie. Bale? Orduan, bakotxa beran adeukoz. Bueno, eta tosku ezaki, joten dau frontize, joten dau eskerreko hormi, sartzega hemen, lehen esan dugu modun eskumiaz botateko, eskerreko hanki aurrin, eskumaku atzien, eta hemen sartzega, hemen. Orduan, hemen sartzegan baga, horma bixe botatako aukeri baukeu, eitxeu, sartu, tak, bat, bi, eta goi-goitxi bera, tak, tak, bat, bi, eta goi-goitxi bera, tak, eskerreko hormi, frontize, da peloti zaradoie, bale? Beste heldu orduko. Beste aukera bat deukeu, ba, tejadi botateko barrure, tejadi suabe barrure, tak, eta toskue, sartze gazakera, tak, pim-pam egitzo zeu, eta tak, tak, pim-pam egitzo zeu, eta tak,
dejadi botatu. Txapagani joten dau, da tak-tak jaisek itxetxuan, harin-harin eta ez da deltzen bestia. Bueno, zaukera deukeu beste bat? Ba, deukeu aukerie, atzera botateko bebai. Ordun, sartzega sakera, tak, sartze garenin, ba, igual dator, sakita dauena, aurrera harin, orma bixe botate motzeu edo dejadi dodana dalako kubritza, eta zagerua aurrera dator. Pentsaten dut, dejadi botatago izala, do kortadi botatago izala. Orduan, kortada, beti aukitzen dago aukiri, segitzen motzo, eldu behintzete ingo da. Gero, igual hartu zta behingo, baina eldu seguramente ingo da. Orduan, sartzeu, tak, da atzekue, ikusteu aurrera datorrela. Orduan, sartzeu nien, tik-tak hartzogu, eta botatugu, tak. Orduan, sartzeu nien, tik-tak hartzogu, eta botatugu, tak. Joango izen eta txitsaka. Bale? Tak, txitxaka itxendo pelotik, eta ja hori izta kartek. Da karte madaue, ba, uxe, pelota justu-justun, trarrarra, buen botako zut, amen aurrein hartzeu nin, deukeu, ja, aukeri, edo kortadi botateko orma bisek, ja, ez ormian ondun. Zemat eta kanpora hartzen dauen, tanto amaitzeko aukera geixa erretzaue da. Bale? Horren, ikusten maurra atola, karamboli bota leikezu, jotozu aurreko ormi, jotozu eskerreko ormi, da anatzien, titak, horren, horrek, horrek gatsa dierutzen. Bueno, eta beste aukera bat deukeu, ba, lehen esan dugu modun, kostau ezabala botatu modun, ba, eskumiaz, bai. Tieta botatu eskue, hartzugu, ta-ta-ta, da txup, zabala botatu. Ta-ta-ta, da txup, zabala botatu. Bale, pikau itxugu, joten dugu frontizien, joten dugu behien, datu baragora doie. Bale, bueno, oin esplikauko gu, beste jugada bat, zesta puntaku, deitzen dana, da asko itxen dana, zaben peloti bizixe da, naiz de frontua undixi izen, peloti bizixe da, da peloti harindabil. Bale? Orduan, ingo gu, deitzen da, rebotie, eta deukegu eukerie, rebotietako amendik, errebesaz, edo amendik, eskumiaz. Bale? Hau be, lehen esan dute modun, da posturak, postura zaindu bidi. Bale? Ni eskumiaz errebote eta banoi, hankak ipini bidi, lehen esan dugu modun, eskumia sartzeko holandaz da. Eskerreko hanki aurrien, eskumaku atzien, barrebotetako, bardin-bardin, holan ipiniko ga. Eskumakue, baina atzerut behire gazea, akorda batzera behire gauzela. Eskumaku aurrien eta eskerreku atzien. Da zerrein gogu, peloti datorrenin, joko da batzeko hormi. Joko da lurre, edo joko da lurre, joko da batzeko hormi, eta botan biogu. Zeia jai bat eitzen dauenin, bigarren hain orduko, bueltaun biogu. Bale? Orduan, eskumia rebote eta bagoi ez, ingo alegine amendi sartzen, eta pelotiek golpi etxako monbier. Horrumik inazko eukitxeu, eta karo, torte, golpi mototze, ez, golpi ez. Peloti bida, enzestau bida, zestan. Peloti dator, pin, pon, enzestau, eta xup, barrure. Bale? Gero hor deukuz, aukera diferent, xup, barrure. Bale? Gero hor deukuz, aukera diferenti deukeuz. Nahi behu reboti erun, edo nahi behu rebotin ja tantu itxajun, segun anaurrin hartzen bogu, ba, bueno, igual deuku aukeri tantu itxeko. Hortik atzetik tantu itxik atxada. Ni beti zatot, zemat eta aurrera hartuzun peloti, tantu amaitzeko aukera geixa deukezuz. Bale? Orduan, bator, pin, pon, atzera botata bago ez, ba, igual amendik apurtxu bat, txup, paseta botako gortik, eta goitxi bera botata bago ez, ikusten bogu, zagerue, aurreruz datorrela, goitxe bera reboteuk egu, amendik, tak, ingo balegine joten han goixen, egin da isela jaizi hor, eta zageru zubire izten. Bale? Ez da isela heldu zageru peloti hartza. Bale? Gero, daz beste batzuk, esate baterako, Elorrio, Irazabal, bai, nijokatu dena eurekin, rebotein eskumia zeitxe ben, minitzela. Horrek tantu jotzuen rebotetik. Orduan, askotan hartze behen pinpon, da orma bixen botatu zuen, baina kantxardizien hartu den modun. Rebote bat barik emote behen esku-eskun hartu bela. Botate behen, tita da hartze behen, eta eitxe behen amagu olan, txuk, sartu zuen hau eskerreko hanki barurut, txup, da botatu zuen orma bixek. Pin, pan, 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 da, agur, horreztain horren tera behin. Da zu, bankure. Bale, orduan, goitxe bera botata bau ez, amendik botako gu, goitxik, txup, paseta botate mogu, peloti datorren hor, amendik, hemen hartu, da, txup, goruz botak egu, paseta, eta, gero, errebesaz, deukeuz, ba, aukera bardinek. Hor, ba, hor, ba, ikusitxuaz, errebote ona, baina ona deukena, ba, joi izate baterako, jente pio bat, ondi txikito portik euken errebote bat, bueno, bilur garrixe. Orduan, amen, engeu, eskerreko hanki, errebesaz hartzeko zelan zan deudala, holan.
Ba, hemen, bardin-bardin, baina atzeruz begire. Orduan, ipiniko itxu, hanka bixe parin ipintxe matxu, ez egon dorrebote hau. Zamen hartzeun nien, ez daukegu, gorputzek zozku moten, margenik ez daukegu. Orduan, horrekan kikun bidau, hor, ze augirun bidau. Bale, orduan, ezkerreko hanki aurrien, eskumako atzeratxua, eta pelote hartuko gu, hemen zabalien beti. Hemen hartzen mugu hamendik barrure botatie, ez daukegu margenik. Inderra moteko, hemen hartu bida, hamendik. Da hamendik, gerrixez hartu, gerrixez lagundu, zup! Zup! Da barrure, bale? Mototzeu alturie, pum, da badoi atzera. Edo, paseta botate mogu, ba hamendik, zup! Zup! Aragora, da pelotik jundu eixela, barrure. Da gero, eskumiaz esan dugun modun, horrena bixe botateko aukeri baduket, hau sarretzen izeten da, zezu reboteetan bazaz, pelota bizixe bat da, mine itxen bazaz tantuen, zu botatu zu barrure, panda, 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 zagero bat dabil, orduan aurrelarixe zeitzen da, horro goten da, baina aurrelarixe konbideu zain, ia zeu ekibokete zarin, da pelotia hartzakun. Orduan, zure lagune zageruak ikusten badau, zure kontrarexue, peloti topeta barrure doila, bi, zangutzu, bi. Orduan, horrena bixe botatu zuz, hartu zu hemen, hemendik, da, tak, da, tak, pin, pan, pan, da, jazta, aurrela arixia barrunda, orduan, atrapa duzu, ja. Bale, horretxek izango zin, jugadak. Lehen erakutzi dugu, zelan, ipini bigarin, ze posturaten ipini bigarin, oin apurtxu bat esplikauko zuete, lehen esan dute modun, enbide alegine beti eskarreko horma botatie. Ze eskarreko horman da katxa hartzia. Hor, hormian kontra peloti doinin hor katxa da. Hemen, ez errestauen nien, ba, asko erretzaue da. Ez den, enazaten erretzadanik, baina asko erretzaue da. Hemen hartzie. Han hormian ondun da katxa. Bueno, errebesaz hartzeu nien, zerren biogu ara eskerreko horma botateko. Ez da bardine, nik amendi bota bier bot, errebesaz, edo amendi bota bier bot. Diferentzia undixe da. Ze, nik handi bota biot zuzen-zuzen. Amendi zuzen-zuzen botate mot, ostabe peloti, onaxe torreko da. Orduan, amendik enbiotena da apurtxu bat jo frontize eta barrurantzin bota. Barrurutz, apur bat barrurutz gumbidau. Orduan, ez dugu gumbier amen holan zuzen-zuzen. Gumbidau apurtxu bat, bat, bi, eta txak, apur bat barrurutz. Engotzet amen, apurtxu bat barrurutz. Frontize jo da ezkerreko horma junda izen. Bale? Bueno, amendi botakot, pintxen aurmean ondun, eta amendi bai bota biot zuzen-zuzen. Enbiot, bota zuzen, atza honaxe torri da izen. Orduan hartzot, bat, bi, tak, eta peloti doie, tak, eta peloti doie, kusi oso modun ezkerreko horman inkaute. Bale? Hoxe da gure objetibu, horraxe bota biau. Bale? Oin esate baterako amen hartzen bot, errebesaz amen hartzen bot, ba, jokeu frontize, da botakeu, ezkerreko horma. Bestik hartu bideu benin pelotie, guri komeni jaku, pelotik horruntxe joti ezkerreko hormia. Ez da gauzi, bota barrurutz joan, jo frontize, jo ezkerreko hormia, da onar dire tortie. Ez, guri interesetosku, bestik hartu bideu benin lekuen, ezkerreko hormi jotie. Antxe, beran aurretxun, tak, bale? Orduan, amen hartzen bogu, hamen dik egin gogu, apurtxu bat barrurutz bota bihau. Enge, bale egin horrein deixela jaixe, orduan egin gogu. Hamen hartu, bat, bi, txak, barrurutz. Arazkerrek horma. Bale? Oin altura gehitxua mongotzet. Baina, hori zen da ikusi daizuen, nahun bideuen pelotiek. Orduan hartzo guamen, ipintxe gamen, posturie, ondo pinitxe, lehen esan deune, lepu frontizai, bitzek atzeko hormei begire, darpeixe batzeko hormei begire, eskumako hankia zaztega, bat, bi, tak, usto zue, barrure. Peloti, ara barrure, ezkerreko horma. Bale? Oine esplikeukeu apurtxu bat, eskumiaz, zelan botabileun. Bale? Pelotia zein geu, eta hein geu alegin helen izan dute modun, frontize jo eta peloti ezkerreko horma harrimetan. Bale? Bueno, botakogu amendik, eta botakogu handi barrutik. Bakixeu ez dala bardein, amendi bota edo handi bota. Bale? Amendi beti gerri gehitxua sartu bihako, da beti tupau bihau lehen esan dutena, frontizet ezkerreko hormi. Bale? Orduan, beti zatotena, ondo ipini biga, ondo espaga ipintzen, ezin gehu ondo bota. Orduan, ipini hankak ondo, hartu pelotiz ez den, eta ziko apauzuko moten, eskumiaz danin, ezkerreko hankin lehenko. Orduan ingo gu. Bat, bi,
Frontize. Ezkerreko horma, perfecto. Hamendi botateko, beti jobiko apurtxu bat barruratxu bat, eta ezkerreko hormi topau. Bale, orduan, piniko ga ondo, amen, bat, bi, hori hobeto. Amen, bat, bi, Uztozue, ezkerreko horma. Lehen ez eutzuete, zelan hartu bidan, zelan bota bidan, pelota barik. Oinen gogu pelotiaz, bale? Beti, hanketa fijau ondo, ze posizio da nipintxe joazten hankak, eskumiaz hartu bideu nin, beti holan jungo ga, ezkerreko hanki aurrin, eskumako atzien, eta errebesaz hartu bideu nin, pinik eu, eskumako hanki aurrien, ezkerreko atzin, eta beti, hain gehu alegina, hemen alturan hartzen beti pelotia. Hone pelotik biltzen dauen velozidadiaz, enbiegoa legin ebeti amentsa alturan hartzen. Bai errebezaz, eta bai eskumiaz. Zekero karte dauen velozidadiaz, bedon egitxetxu estrainoak. Orduan, zu pentsetoz amen hartuko zule, baina beti ingotzu gaurutze edo berutze edo eza eltzen edo pasau itxotzu. Orduan, zu gehitxe mozu, aleginie amen alturan hartzen, beti deuke zu margena. Edo berau ajuteko edo gorau ajuteko. Bale? Venga. Artu keu, piniko gaundo, bat, bi, botako gu, eta peloti datorren direzino egin, tak, guztu zue, betina ipinitxe hau eitzeko. Holan ipintxe mana, ja, eziot horien, orduan ja txartu noie. Posturan ondo juti, importanti da, holan hartu bi honi pelotie, amen. Amen dizartu bi dau, tak, amen. Eta peloti datorren direzin joien, atzerutzen. Bale? Artzot. Tak, bota. Damen. Tak, bat, bi. Fijete zari hanketan, zela ze posturatan. Amen. Tak, bat, bi. Eta bota. Barri dobe. Tak, bat, bi. Eta bota. Barri dobe. Bat, bi. Eta bota. Holan datorren inbe. Tak. Baina tor. Hori itxotzuete, zautzuet amen hartu bidala, baina ikusteko, beti amen hartza junarren, batzutan amen hartu biko zuet, beste batzutan amen goixen, baina beti posturan, posturi ondo ipinitxe. Holan baso hiez, ja... Ez hoi ez ondo, alrebez hoi ez, holan. Bale, oin errebezaz ebotako gu. Piniko ga ondo. Bat, bi. Tak. Artuko gu. Bat, bi. Iru. Posturan hartute. Tak. Bat, bi. Eta iru. Pelotian ajuningo ga. Bi. Eta iru. Benator, tak, beti posturan, bi, eta iru. Benator, atzerut, tak, bale, amen, tak, botatogu, benator roztabe, tak, bat, bi, beti iru pauso, iru pauso, nizo geixe itxen, bat, bi, eta iru. Bat, bi, eta iru. Kusto zue, eskumiaz be, tak, bat, bi, eta iru. Tak, bat, bi, iru. Bale, hori inbidale gine. Bueno, oin errebezaz botak egu, hamen ipintxe ga, oin fronto lehenan aurri nioga, oin atzeratxu atorri ga, ja fronto ondixe goenz, hamen hau fronto dan arabiltzen da ondixi zenaren. Bueno, hamar dardixen na, pintxena ondo, da, eskumako hanki lehenengo. Bat, bi,
Bak, iru. Hemen dator peloti, hanka beti. Bak, ondo ipin itxe. Hortatot. Barri dobe. Bat, bi. Bak, bale, hemen dator. Bat, bi. Bale, beti hona bastarra. Bat, bi. Tak, aire. Tak, bat, bi. Aire, ostabe. Bat, bi. Kusto zu ezalan peloti eskerreko orman da biten. Inkaute, eskerreko orman. Tak, oin eskuma gotakot. Epa. Bale. Kusto zue, tak. Baina, beti, barrure. Venga, eskuma. Amen. Tak. Lau, remoto txet. La peloti beti, ara barrure. Bueno, bueno, oin esplikauko gu, sakie. Pelotiaz, zelan eta bidan. Bale? Bueno, piniko ga, ingo galegine, beti, lehen ezagun modun, amaikatik atzera monbijako jaixe, frontizia jo, da eskerreko orman sartzin geho galegine, aldanik zaki luzienaz, eta lau eta zazpixen bitxartin sartu bideu. Bale? Bueno, ba goiaz. Tak, sartu hor. Da hor deuk eusakie. Bueno, hori luzi izen da. Horrek zazpixe pasau indau, beste sake bat deukeu. Beste aukera bat. Beti, jaixea undixe monbi jako. Da, ia antxe sartzen. Hoi, sake darra. Gusto zue? Tak, frontize. Da, zei inguruen, eskerreko hormigo dau. Hoxe da sake perfektue. Hombre, perfektu, ba, zei txerdixe etatemozu da, atzeratxua honi bepego beto. Baina, ez da, beti ezin zeten da, ez da olako erretzabe. Bale? Ez da, aukeratxu bat ingeu. Hori bedarra. Tak, bale? Ba, hoxe da. We'll be right back.